Kaixo egunon ikasleak, hau da astenoetan egin deguna. Hau da, 3 ariketa hauek egin, grafiko hauek egin, taula hau hemen irudikatu, puntuen bitartez, gero taula hau ere bete, balioak eman, funtzioari, eta hemen irudikatu. Eta azkeneko taula horretan gauza bera. Ondoren, esplikatu dugu zer den domeinua, definizio eremua. Gogoratu definizio eremua zer zan, hau da, zein baliotik zein baliora hartzen duen funtzioak isa ardatzean balioak. Kasu honetan, funtzio honetan ikusten dugu, hartzen duela -7tik 3ra, eta -7 jarri behar dugu, hemen jarri beharko dugu parentesia, hutsunea dagoelako. Jartzen dugu -7, noraino? 3raino, eta kortxetea jartzen diogu, zeren eta puntu beltza baita. Orain daukagu beste zatitxo bat. Nondik nora doa? 3tik 8raino. Jarriko diogu parentesia hemen, zeren eta hemen dago hutsunea. Hemen puntu beltza dagoenez, jarriko diogu kortxetea. 2 zati direnez, erdian jartzen diogu u. Eta falta zaigu azkeneko zatia. Azkeneko zatia da 8tik 10ra. 8an dago hutsune bat, sartuko eta hemen sartzen ez ari delako. Noraino 10 arte. Kortxetea sartzen diogu, zeren eta puntu beltza baita. Eta jarriko diogu u, lotzeko zati horiek. Bigarren kasuan, 14. ariketan, nondik nora doa? Argi eta garbi ikusten da, marrastuta dagoela nondik? Hemendik -infinitotik. Hasten da, horritik kanpotik noraino? Horri kanporaino eskubialdean, hau da, infinituraino. Zein da bere definizio eremua? 14ean, -infinitotik infinitora. Eta jartzen diogu parentesiak, zeren eta infinituak beti dira parentesiekin.